Kaixo, ni Aitor naiz eta gaur islama eta musulmanak nortzuk diren azalduko dizkizu. Hemen aurkibidea ikusten dugu eta bideo honetan islamaren garapena ikus daiteke espazialki. Hau GIF honetan ere ikusi dezakegu. Hor ikusten dugu nola Arabiar penintsulan sortu eta islama hedatzen joan zen gaur eguneko Turkia arte Asia batean eta gero Ipar Afrikatik. GIF honetan ez da ikusten, baina beranduago Iberiar penintsula osoa edo ia osoa ere islamaren esku heldu zen, izan ere musulmanak Frankoen erreinu arte heldu ziren, Poitiers arte. Arabia preislamikoari dagokionez, esan daiteke penintsula hau nahiko urrun geratzen zela Europatik eta esan bertan gertatzen ziren gauzak ez ziren oso garrantzizkoak. Izan ere, tribu nomada arabiarrak, desertuan bizi ziren eta haien artean etengabe borrokan zeuden. Orduan, hor mapa zurian ikus daitezke tribuen izenak eta pila bat zeuden eta haien artean hiltzen ziren liskarretan eta orduan normalean ez ziren penintsula honetatik ateratzen. Aipatzekoa da, politeistak zirela, baina zona horretan judu batzuk, kristau batzuetan ere bizi ziren edo bertatik igarotzen ziren. Eta aipatu behar da, baita ere, Mekaidian merkataria aberatsek zeudela eta hor Kaaba gurtzen zela, harri beltz bat, meteorito bat, musulmanak agertu baino lehen, islama sartu baino lehen, jada hiri honetan gurtzen zen. Baina dena aldatuko da Mahomaren agerpenarekin. Mahoma pertsona bat izan zen, Mekan jaio zena, 6. mendean, eta juduekin, kristauekin eta hitz egiten zuenez, hauek kontatzen zizkioten haien profetea eta sinesmenei buruzko istorioak, ez? Eta meditatzera joaten zen kobazulo batera, eta 40 urte zituela agertu zitzaion Gabriel Goiaingerua, dela Mariari agertzen zaion bera, Jesusen jaiotza kontatzen diona, ez? Agertzen zaio Gabriel Goiaingerua Mahomari, eta esaten diona da, bera dela erlijio berri baten profeta, islama, eta ala dela jainkoa, ez? Eta kontatzen dizkio musulmanen jakintza guztiak, eta gero berak ahoz, bere ingurukoei irakasten dizkio. Orduan, apurka, jarraitzaileak lortzen, eta heltzen da momentua zeinetan Mekako merkatariak, oso urduri edo haserre jartzen dira berarekin, berak proposatzen dituen aldaketen kontra daudelako, ez? Azkenean, Mahoma bilatzen zuen mundu guztia berdina izatea jainkoaren azpian, eta merkataria aberatsak ez zuten nahi horrelako ezer, agintariak ziren, aberatsak ziren, eta ez zuten nahi haien boterea galdu. Hori dela eta Mahomaren kontra jarri, eta Mahoma jasartzen saiatzen direnez, Mahomak Medinara, beste hiri batera, ihes egin behar izan zuen, kristosteko 92 urtea. Ihesaldi honi Egira deitzen zaio, eta 0 urtean markatzen du musulmanen egutegi. Musulmanen egutegia ilargian oinarritu dago, eta gaur ez daude 2019an ofizialki arrazoienarekin. Hala ere, urte pasatu ziren eta apurka jarraitzaileak batu zituen Medinan eta Mekara itzuli zen eta konkistatu zuen. Hortik aurrera, arabiar guztiak joan ziren batzen berak proposatzen zuen erlijio berrira, islamera, eta Arabia guztia musulmanen esku erori zen. Orduan, islamak zer esaten du? Islamak dioena da, Mahoma profetak kontatu zuena, hau da, aurretik egon dira beste profeta batzuk, juduek eta kristauek esaten dituzten hainbat gauza, ontzat hartzen dituzten musulmanek, baina azken profeta eta jainkoaren egia guztiz desbelatzen duena Mahoma izango da. Orduan, musulmanek errespetatuko dituzten neurri batean judu eta kristauak, baina haien ustez haiek diotena da benetako erlijioa. Orduan, haien ustez jainko bakarra dago, ala, eta azken juizio bat egongo da, eta infernu edo paraizura joango da gizakia.
Salvazioa lortzeko, bete behar edo euskarri ditu islamak, bat, fede aitortza, hau da, onartzea, ala dela jainko bakarra, eta Mahoma ere profeta. Aldiz, egun edo mekara begira hitz egitea, limosna eman pobrei, paragualdia egitea, Ramadan edo 9. hilabetean, eta mekara erromaz joatea bizitzan behin posible bada. Hortaz gain, Korana da liburu sakratua, musulman deitzen zaio, islamaren jarraitzaileari eta literalki esan nahi du, makurtzen dena edo. Horregatik otoitz egitea makurtzen dira, azkenan onartzen dute jainkoa den azpian daudela guztiak garela berdinak jainko alaren azpian. Erlijio unibertsal bat da, hau da, kristautasuna bezala, aspiratzen du mundu guztia musulman izatera, edo nor bihurtu daiteke musulman. Simboloak dira ilargi-erdia eta izar-berdea, eta mezkita da eraikuntza sakratua. Ostirala da egun sakratua, eta bertan biltzen dira kolektiboki otoitz egitea mezkitan. Eta apenas dituzte lider religiosoak, ziak gehiago, baina suniek imana bakar. Dela azken finean, otoitza zuzentzen duena. Azken finean, Mahomaren ustez mundu guztia da berdina alaren gainean. Orduan, ez da sortzen jerarkia bat kristauen artean bezala, zeinetan dauden apaisak, gotzainak eta guztiak pertsona arrunten gainetik. Hau ez da gertatzen izana, mundu guztia da berdina. Festa Ramadana, besteak beste, eta debeku batzu dituzte, ere txerria jatea, ardoa, edo zorizko jokuetara jolaztea. Hainbat bideo dituzue, evoluzioa, nola otoitz egin baina olean garbitzen dituzten aurpegia, besoak eta bainak, gero nola egiten den otoitz, Ramadana nola egiten den, eta gero mekara erromazean dira nola gauzatzen den. Azkenean nola falden dira doazta otoitz egiten dute, animalia sakrifikatu, deabroa lapidatu, harri batzuk zuta batzuen kontra botatzean, eta gero 7 buelta ematen diote kabari. Santutegi horretan dago, aipatutako harri beltza, eta harri beltz hori haientza da paradisutik eroritako harri bat edo. Kontua da arazo handi bat egon zela Mahomaren ondorengotzarekin. Izan ere, Mahomak akats handi bat egin zuen, ez zuelako bere ondorengoa izendatu. Ez zeukan semerik, eta orduan, hil zenean ezekiten nor izango zen hurrengoa. Orduan, sortu ziren bi banda, alde batetik Alik rebindikatzen zuen Mahomaren lehengusua zenez, eta bere alabarekin eskonduta zegoenez, bera zela hautagai egokiena kalifa bihurtzeko, baina beste batzuk uste zuten komunitateak, hau da sunak, aukeratu behar zuela, eta asanblada bat eginez, nor izango zen hurrengo kalifa, eta Abu Bakar era honetan aukeratu zuen. Kontua da, gero egon zirela Omar eta Otman bezalako beste kalifa batzuk, baina laugarren kalifa, por fin, izan zen Ali. Eta Omeia familiak, Siriako familia batek, gerra batean hil zituen Ali eta jarraitzaileak. Horren ondorioz, bitan banatu ziren musulman guztiak, alde batetik Aliren aldekoak ziren txikitak, eta beste alde batetik Aliren kontrakoak zirenak, edo Sunaren aldekoak ziren suniak. Orduan, hor mapan ikusten duzu gaur egun nola Iran eta Iraken txikitak dira gehiengoa, baina beste guztian sunia dira. Gero badaude beste minoria batzuk, lauitak eta bat, gehien bat suniak eta txikitak dira. Kontzeptuak ezberdintza garrantzitsua da, azkenean, kontuan hartu behar duzu, Arabiar, Mairu, Turkia eta bat, jatorriak direla, hau da. Posible da, Arabiar bat kristaua izatea, edo budista, edo ateo. Baina dira jatorriak. Musulman direnak dira erlijioan sinesten dutenak, hau da. Izan zaitezke musulman munduko edozein lekutako izan da. Hor argazken ikusten dituzen guztiak teoria musulmana dira. Edo, erdian daudenak. Baina agian goian daudenak, goian dagoen gizoneri agian da kristaua, ez dakigu. Hau da, ez pentsatu itxura gaiti bakarrik norbait musulman denik. Orduan, erlijio islamean sinesten dutena dira musulmanak, eta izan daiteke edo nor. Izan daiteke begiurdinduna eta norbegiakoa, edo Saharan bizi den norbait. Eta aldi berean, jatorria daude. Orduan, jatorria izan daiteke arabiarra, baina gero zu ez izatea musulmanak. Mezkita daien eraikuntza sakratua, eta patio bat izaten du, normalean hor dago iturria, eta gero hainbat elementu, ez? Kontua da, kibla dela mekara begira dagoen horma, eta hor dago mirraba dela hobi bat, eta arantz begira otoitz egiten. Horretaz gain minbarra dago, dela
altillo bat edo eskialatxo batzuk hor, eta hor igotzen da imana, eta otoitza zuzentzen. Vale, islamaren edapena, lau fasetan garatu zen, nahiz eta horri agertu. Lehenengo fasea izango zen, apur bat Mahomaren bizitzan zehar, Arabia inguruak konkistatu ziren, eta hori izango zen, hor agertzen den kalifaldi ortodoxoa baino lehen. Justo, Mahoma hil ondoren, hasten da kalifaldi ortodoxo. Kalifaldi ortodoxoa ditzen zaio, urrengo lau kalifen aldiari izan ere 682-tik 671 egon ziren boterean, kalifa moduan, Mahoma bizitzan ezagutu zuten lau pertsona. Orduan, behin hau amaitzerakoan, Arabia guztia konkistatzen dut eta bat, baina Ali hiltzerakoan, laugarren kalifa hiltzerakoan, Omeiatarrak heltzen dira boterera, Siriako familia bat, eta Ali eta bere familia hiltzen dute, eta haiek lortzen dute agindu. Damasko bihurtzen da kapital berria, eta kasu honetan, Omeiatarrek ez zuten inoiz hitz egin ezagutu Mahoma. Horregatik ja ez da kalifaldi ortodoxoa, da Omeiatarren kalifaldia. Kriston edapena ematen da, hor mapan ikusten duzuen guztia konkistatzen dute, eta Carlos Martelek Tursen, hau da, Tursen edo Quatersen, Frankoen erreinuan geratu zituen. Nahi zuten konkistatu mundu osoa, baina hor geratzen dituzte. Eta gero dago aldaketa berri bat. Abbas izeneko tipo batek eta bere familiak matxina bat egiten du Omeiatarren kontra, bankete batera gonbidatzen ditu gero bakeak egiteko, eta banketean hiltzen ditu Omeiatar guztiak kenduta bat, Abderraman dela ihes egiten duena Iberia penintsula. Eta horregaitik, hurrengo mapan ikusiko duzuenez, bandera beltzak egongo dira imperio guztian zehar, kenduta bandera zuria, Omeiatarren bandera zuria, mantentzen dela bakarrik Iberia penintsula. Abastarrekin, asko garatu ziren hiriak, merkataritza eta beraztasun asko lortu zuten, baina 13. mendean agertu ziren mongoliarrak eta garaitu zituzten. Hor ikusten zuen, Abbasidak haien kalifatan, Bagdad hiriburu zeukatela, orduan hasiera batean Meka zen kapitala, gero Omeiatarrekin Damasko, Siria, eta gero hauekin Abbastarrekin Bagdad. Antolaketa politikoari dagokionez, izan bezala kalifa da agintari nagusia, eta, badauka botere politikoa, religiosoa, armadaren buru da, legeak sortzen ditu, epaile gorena da, baina horretaz aparte kalifak badauka laguntzaile bat, bizirra dela, lehen ministro antzeko zerbait, bera laguntzen duena. Eta gero, daude, provintzia ezberdinetan, hau da, azkenean kalifa gehien bat hiriburuan dago. Orduan, provintzia ezberdinetan daude baliak edo emirrak. Orduan, hauek, provintziak gobernatzen dituzte, eta, emirraren kasuan horretaz gain aginte militar daukate. Eta gero daude kadiak direla epaiak, justizia aplikatzen dutena, Korana liburu sakratua erreferentziatzat hartuz. Izan ere gizarteari dagokionez, asko dago esateko, izan ere da, oso gizarte anitza da, daude erlijio ezberdinetako pertsonak, etnia eta hizkuntza ezberdinetakoak, orduan daude arabiarrak, berberrak, eslabiarrak. Eta orduan, alde batetik, egin dezakegu banaketa erlijioso bat. Musulmanak daude goian, dira garrantzitsuak, eta ez musulmanak behan, batez ere paganoak, izan kristau eta juduak errespetatzen zituzten musulmanek. Ordaindu behar zuten kristau eta juduak zerga bat, jizia, baina, gusten zioten bizitzen, haien hirietan, haien auzoetan, eta, ez eukaten arazorik fedea mantentzeko hori bai, gehiago ordainduz. Orduan, tendentzia zen, kristauak eta juduak bihurtzea muladia, apurka bihurtzea musulman berriak, ez? Eta hori zen tendentzia, horrela ez zuten ordaintzen, zerga. Izan ere musulmana bakarreko ordaintzen zuten limosna edo zekaten. Hala ere, aipatu behar da, diruaren arabera ere, bazeudela ezberdintasunak, hau da, ez da berdina izatea musulmana. Aberatsa edo musulman pobre. Aldi berean, diferentzia etnikoak ere bazeuden. Arabiarrak ziren musulman guztien artean, prestigio gehien zeukatenak, Mahoma profeta arabiarrak zelako, eta Korana zegoelako arabiarrak idatzita, eta agintari nagusi guztiak arabiarrak zirelako hasiera batean. Orduan, arabiarrak ziren berberrak edo eslabiarrak edo, baina hobeto ikusiak, ez? Baina, diruaren arabera esan dezakegu goia zeudela nobleak, aristokratak, gehienak arabiarrak,
Eta aginte politiko eta ekonomikoa lurrak lortzen zituzten, konkistetan eta zoran boteretsuak ziren. Gero zeuden, merkatariak, eskolangileak, jabe txikiak eta gutxi gorabehera ondo bizi zirenak, eta gero herritar gehiena, nekazariak, eskolangileak, saltzaile txikiak, bizi baldintza eskasak zituzten. Eta bukaeran zeuden esklaboak. Eta aipatu behar da, emakumeak ere zeukala oso posizio egokia gizartean, aberats baten emazteak bizio ona izango zuen. Arabiarrekin inposatu zuten euren hezkuntza eta horregatik euren prestigioa eta hor zegoen, ze haiek ziren agintzen zuten. Emakumearen kasuan aitaren menpe zegoen hasieran eta hezkuntzan senarraren menpe. Eta hezkuntza sementzatzu izan. Bestalde poligamia onartu zegoen, baina emazte ugari izan zitzakeen bakarra zen gizona. Eta hor ikusi dezakezu mapan, arabiera nondik nora hedatu zen. Kulturan aportazio pila bat egin zituen, bai matematikan badidez algebra, astronomian, topatu zituzten gauza, nekazaritzan ureztatze sistemak, zientzian azido sulfuriko eta literaturan 1000 eta bat gaua bezalako liburuak, medikuntzan Abizena edo Averroes bezalako mediku, filosofo eta orokorrean pertsona jakintsuak egon ziren, eta operazioetan eta gauza asko egiten zituzten, eta geografian ere hor ikusten duzuen mapan ikusten den bezala, mapa ederrak egin zituzten. Azkenean, mundu hau, mundu islamiarra izango da proba zubia, Asia eta Europaren artean eta Afrikaren artean. Lehen bizantziarrak zeukaten kontrol hori apurka eurek joango dira lortzen, eta oso garrantzitsuak izango dira merkataritzaren alorrean. Asmakizunak ere pila bat daude, horri guzti ditzakezue, irudi ezberdinetan. Ekonomian, aipatu bezala, ekonomia aberatsa izango dute, besteak beste, teknologia berriak, sistemak sortzen dituztelako nekazaritzan, eta batez ere, hiriak eta merkataritza bultzatzen dira. Zetaren bidea kontrolatzen dute orain haiek, lehen Bizantzio kontrolatzen zuena, orain partzialki, Bizantzio galdu du zati bat, eta eure kontrolatzen dute baita ere. Orduan, Asia, Europa eta Afrikaren artean, dagoen mundu hori, edo ruta horiek kontrolatzen dituzte. Eta gainera eskulangintza, ez zituzten horrelako eskulangile finak eta egiten zituzten produktu desentez. Gainera, aprobetsatzen dira Asiako teknologia, ideia eta produktu batzuez ze ekartzen dituzte mendebaldera. Adibidez, zitrikoak, kotoia, arroza, meloia edo azukrea beraz. Eta horretan, haien urrezko dinarrak edo zilarrezko diramak bihurtuko dira orain txampon boteretsu berriaz. Txekeak ere asmatu zituzten, eta ekonomiarako ondo zetorren hori. Aipatzeko da, animalian artean noski txerria lezutela dantza. Hiriko bizimoduari dagokionez, hori ikusten duzu hiri tipiko bat. Harresi bat dago, harresiaren kanpoan errebaletan jende txiroa bizi da, eta barruan, goera ekonomiko hobeagoan daudenak, ez? Apur bat, mundu horren zentro edo izango litzateke mezkita, mezkita zeuden, nagusia, eta alor ekonomikoan, sokoa izango zen edo merkatua, zona zentrikoa, ez? Hortaz aparte, zeuden horrelako auzo batzuk zeinetan kristauak edo judoa bizi ziren apur bat aparte, eta goian guztia kontrolatzen alkazaba zeuden. Horretaz aparte, alondegian gordetzen ziren merkantziak eta zeukaten bainu publikoak zituen edifizioa ere, eraikuntza bainuetxea, eta askotan joaten ziren bertara, baina emakume eta gizonak, aparte. Harresitik kanpo, zeuden, luzai handiak eta zeuden nekazariak, eta, hemen azkenean, eskulangintza eta merkataritza egiten zen, eta kanpotik zetozen nekazari da beltzeinak, janaria sartzen zuten barruan. Gai honetan adibidez, Bagdad da bazirekin izango da mundu mailako hiririk handiena ez bazen adibidez, ez? Oso hiri aberatsak sortuko dira. Kaleak estuak eta baina oso aberatsak. Arteari dagokionez, hasiera batean ez daukate estilo propiorik, mezkita bera ere oinarritzen da adibidez Mahomenen etxean, zer ez daukate estilorik. Orduan, heltzen diren tokietako estiloak kopiatu eta uztartzen dituzte, eta Bizantzio ezagutzen duten ez da bertako estiloak, estiloari jarraipen bat emango diote. Arkitekturari dagokionez, gehien bat material pobreak erabiltzen dituzte, adibidez adreilo, egeltxo, zura izan ere, desertuan ez dago apenas harririk.
Baina gero apaintzen dituzte pila bat, eta orduan oso eraikuntza ederrak egingo dituzte, ez? Arkoak erabiltzen dituzte, estalpilauak eta gangak, kupula batzuk ere, eta oso apainduak dira hormak, ez? Ur eta jardinak ere erabiltzen dituzte, hor ikus daiteken bezala, eta, bueno, gehiago pintura eta eskulturaren gauzoan gutxiago. Honek badauka arrazoi bat, anikonismoa, hau da, idolatria guztiz debekatuta dagoenez, ezin dituzte Koraneko elementu religiosoak marraztu estatu bihurtu. Orduan, mezkitetan azkenan dagoena da edo irudi geometrikoak daude, edo landaren imitazioak, edo hitzak. Kasu honetan Koraneko arabiar hitzak, ez? Hemen ikusten ditugu, bueno, beste elementu batzuk, boliaren erabilera, adibidez, ceramika, eta bar. Hala ere, bueno, pinturaren kasuan egia da badaudela pintura batzuk, baina hemen ikus daitezkeenak dira asiarrak, ez? Zer agian bertan Txinara eta iristean, ez ziren oso ondo enteratu anikonismoaz, ezin zela irudikatu adibidez Jesus eta Maria horrean daudenak, eta orduan, bueno, egin zituzten horrelako pinturak. Eskulturari dagokionez, hemen ikusten ditugu brontzezko eskulturak, eta egia esan nahiko kuriosoa dira. Erdiarako eskultura dira, baina, bueno, kasi ematen dute modernoa diren eskultura direla, ez dira naturalista. Arkitekturan, bueno, eraikuntza nagusian mezkitak eta jauregiak ziren, Taj Mahala Indian dago, baina musulman tradizioari jarraipena ematen dio, izan ere musulmanak, bueno, India arte heldu ziren. Eta esan bezala, adreilu azura igeltzua erabiltzen zituen, baina adibidez Taj Mahalaren kasuan, marmora baita ere ez. Kasuan kasu, material ezberdin gaudu. Apaindura dira mosaikoak, idazkunak, da Koranaren esaldiak, edo ataurikea, azpian ezkerrean ikusten dut zuena, igeltsuarekin egiten dira horrelako forma haiek, ez. Kordobako mezkita ikusten da hor, eta interesgarria da ikustea nola musulmanek lapurtu zituzten erromatar jatorriko zutabeak eta berrera hori zituzten hor arkuaiek sortzeko. Erradura edo ferra arkua, esaldi batean hanken azpean jartzen den ferraren formako arkua oso tipikoa zen hor ikusten dugu bezala. Eta hemen ikusten ditugu, arku polilobulatuak, lobulo asko dituztenak ere oso tipikoak ziren. Eta egia esan oso ederrak ez. Hemen ikusten ditugu gangak, goian kupulak, lauak, zurezkoak eta beste horiek apainduak dauden. Kupulak baita ere egiten zituzten, eta minaretea, mezkitan otoitzea deitzeko dauden dorre horiek. Arte zeak, hau da, espezifikoak txikiagoa direnak ere egiten zituzten, zeramika, beira esmaltatua, zura lantzen zuten, bolia, eta hemen daukagu bolia. Eta, hainbat bideo dituzu hemen, hau guztia apurtxoa gehiago azalduz. Eta honekin amaitzen dut nire bideo, espero dut islamiar kultura eta garapena ulertu izana, eta besterik gabe, ondo izan. Agur.